Bide berde berriak sortzea legegintzaldi hartu dugun konpromisoetariko bat da. Bide berde berri horien barruan, lehenetariko bat Lezamako bide zaharra izango zela iragarri gendun. Orain, konpromiso hori betetzeko aurrepauso bat ematen dugu, bide berde hau eraikitzeko proiektuarekin lizitazioagaz. Eraikuntza proiektu hori Aldundiak eta zonako udalak 2012an ezarri zuten trazadura egokitu beharko da. Baita, nekazaritza, arrantza eta elikadura ministerioak naturbideen programaz baliatu ahal izateko ezartzen dituen baldintzetara ere. Beharrezkoa da baldintza horiek betetzea, proiektua gauzatzea estatuaren aurtengo aurrekontu orokorretan sartuta bai dago. Lezamako bide zaharrak 7,3 kilometro luzera du, eta Bilboko bizikleta sarea Txorierri eskualdearekin lotuko du. Turismo eta natura erakargarritasun handiko ibilbide baten bidez. Ibilbide horrek, era berean, Bizkaiko eremu horretako ondare eta memoria historikoa berreskuratuko aukera ematen du.